Chris Mosier atleta estatubatuarra ez da olimpiar jokoetan izango, ez aurten behintzat. Hala ere, etorkizun batean jokoetan izango diren hainbat kirolariri bidea ireki die. Kirolari transexualen eskubidei eragingo dien lege aldatu izana, 36 urteko duatloilari honi esker izan da neurri handi batean. Izan ere, aurten aldatu du nazioarteko olimpiar batzordeak, 1896ko Atenaseko olimpiar jokoetatik ukitu gabe zegoen genero identitatearen inguruko legea. Lege horrek, kirolari transexualei lehiaketa horretan eta munduko txapelketetan sexu aldatzeko ebakuntzarik egin gabe aritzea galarazten zien. Euren sexu biologikoan lehiatzera behartuta zeuden ordura arte. Denbora luzez egon behar izan du zain Mosierrek, bere urteetako borrokak emandako fruituak ikusi dituen arte. 2010ean hasi zuen sexu aldaketa prozesua. 2015ean hautatu zuten Estatu Batuetako duatloi taldean, 2016ko munduko txapelketan aritzeko. Oraindik ezekin lehiatu ahal izango zuen, legea oraindik aldatu gabe baitzegoen. Azkenean, lege aldaketa garaiz iritsi zen, eta Asturiaseko Abiles hirian egin zen munduko txapelketan izan zen. 26. postuan iritsi zen helmugara, 35 eta 39 urtekoen arteko kategorian. Transsexualen eskubideen aldeko lana eta kirol ibilbidea uztartu ditu Mosierrek urte guzti hauetan. Horren adibide da, bera sortutako transatlet.com interneteko ataria. Horretaz gain, kirolari lesbiana, gay, bisexual eta transexualen alde lan egiten duen Go Athletes elkarteko zuzendaria da.